Joan hau gomoko dubizioan iben, handu ze botaz txobenak bombak. Txosten egin denak. Honek, handu ze zer, mobak txitzuek. Eanin. Ordandoz, abioiek, hiru zer, arek, hasi ziren, bombak botatzen, bota. Bota! Etortetzen irunan. Batuak abardu bestatuk etortetzen. Dago etateko posti kontran. Horretu da, bierlekuetan. Abio bate alemana ze pasau zen kontzu baju ikusi ditunareko errentxak, dago bota ben bombi, bertan etxin aurrin. Claro, toda la casa, aurreko litik aurrena, bera. Ama eskatzen izan. Amoma. Hain zertzen bombi emeaz, nean duze. Nareken mogan zeraz da, metalekin. Izan dut alejare, jate dutena baitxan. Hortzik zituan, da gara, umetxuako bizuan. Atrapau egin bombardeuek musiketik eta gerrika pixartik. Kuneta baten horitzen sartu dute. Gero, Montxugarren pasau nien, Frankuna. Horre, nik ikusun june ziren, lehenko nazionalok, bertzaneko puntuan, hemen jantzileko esatutzeleko bateri ipini beni. Gaur bekotiko gizuna, itxikantoien izkuteute, horretxe bat horra honek, dano, da bestek bagorrez eskapat, honek berata. Itxasoa gara